Ba, ez dakit. A ber, ni asmoa zen hori, bake prozesoaren baldintzak lortzea eta ja horrekin nahiko, ez da. Baina, kao, beste alde, kao, sartu naiz, ba, ez dakit, movida honetan eta pues, kompromiso batzu hartu ditut jende desberdinarekin. Eta kompromisoak bete behar dira. Ni ez pedu laster, baina ez dakit noiz.